Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1937ko uztailaren 14ean Buenaventura Zapirain euskal konposatzailea eta organista hil zen. Gainera, gaurko egunez ere, baina 1985 urtean MP3 formatua azaldu zen. Bestalde, 10 urte beranduago, 2005ko uztailaren 14ean Cicely Saunders erizain eta idazle anglikano nabarmena hil zen. Eta azkenik, uztailaren 14ean, baina 2016 urtean, Frantziako Niza hirian atentatua izan zen. Kamioilari batek gutxienez 84 lagun hil eta 100 zauritu zituen. Jarrai dezagun gaurko lerroburuekin. Nafarroa 534 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, Lesakan 43 positibo erregistratu dira jarraian arrotxapean 24rekin. Herrilanek 600.000 euroren truke lizitatu dituzte Olaben, Burutainen eta Arraitzeko bentan 121 ARPide nazionalaren 3 saihesbide eraikitzeko proiektuak. Eskubide sozialek 80.000 euroko laguntza eman diote Gazkalo Federazioari. Euskal Herriko Unibertsitatearen ikerketa batek migratzaileei buruzko sensibilizazioan funtsezkoak kanpainaren arrakasta azpimarratu du. Erregeak Orreagan izan dira 2021-2022 Doneiakue urtea ospatzeko ekitaldian. Lekarozko enpresa kampuseko elizan ekintzailitza digitalerako zentro bat egongo da. Tuterako Reina Sofia ospitalea ebakidurik gabeko teknika ginekologiko bat aplikatu duen Nafarroko lehenbiziko zentroa izan da. Toño Beñavides gaztelaniazko modalitatean eta Lierni Azkagorta euskarazkoan izan dira saridunak Iruña hirian nazioarteko 15. poesia sarian. Literatur ibilbideak, ginkanak, bizitak gidatuak eta ihes joko bat horra Iruñako jarduera turistikoen eskaintza hiriburuaren potentziala erakusteko. Konparsako irudiak Ziudadelako armaretoan ikusgai egonen dira, gaur arte asteazkenekin bukatzen da Ziudadelako erakusketaretoak astelenetan itxita egon ohi dira, baina gaur goizez eta arratsaldez zabalik egonen dira. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara orain. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Osasunak 30.000 pertsona inguru konfinatu dituela dio titularrak, kasu bakoitzeko harremanen batezbestekoa hirukoiztuta. Bestalde, Volkswagen taldeak estatuan 2025tik aurrera auto elektriko txikiak egingo dituela berretsi duela azpimarratzen du azalak. Argazkian tradizioak mantenduz ageri dira. Horretaz gain, Espainiak aurten Europako funtsetatik 19.000 milioi euro jasoko dituela jakinarazten du. Eta azkenik, Zizurko korapiloko obrek ataskoekin amaituko dutela nabarmentzen du. Diario de Navarrara pasauko gara. Volkswagenek auto elektrikoaren esleipena jasotzen dituen laguntza publikoen mende jartzen duela dio titularrak. Argazkian, Zizur nagusian trafikoa hobetzeko obrak erakusten ditu. Horretaz gain, ekintzaile digitalak Lekarozko eliza zaharrean egoten halko direla iragartzen du. Gainera, Nafarroa kasu gehien dituen herrialdeko 3. erkidegoa dela ere aipatzen du. Gai aldatuz, Flamenco on Fire jaialdia Lizarran eta Bianan ere eginen dela jasotzen du gaurko azalean. Eta bukatzeko, beste 2 positibok taxoareko plana aldatzera behartzen dutela jakinarazten du. Gararen azalarekin jarraituko dugu. Presoekin atzera pausuak ematearen kezka juridikoa nabarmentzen du titularrak. Argazkiaren bidez, beste behin ere torturaren itzala agertu dela azpimarratzen du. Gai aldatuz, Tubacexek EAEko auzitegi nagusiari men egin diola jakinarazten du garak, baina ez dituela kaleratutako 129 langileak berronartuko. Bestalde, olatuak EAEn gora egiten duela iragartzen du, eta are gehiago Nafarroan, baina oraindik ere saturazioa eragin gabe. Horretaz gain, edapen militarrak ez duela Hegoafrikako indarkeria maila geldiarazten ere aipatzen du. Eta amaitzeko, Getxofotoren edizio digital eta esperimentalena prest dagoela jakinarazten du. Berriarekin bukatuko dugu.
Argazkiak landaren defentsan egindako protesta erakusten du. Titularrak bestetik 13/13 auzikoek epaileei atxiloketetan jasandako torturak azaldu dizkietela nabarmentzen du. Horretaz gain, EAEko auzitegiak aktak euskara hutsean egiteak konstituzioa urra dezakela uste duela ere jasotzen du azal honek. Gai aldatuz, Maite Maiora kirolariari eskaintzen dio tartea. Bestalde, hegoaldean 1272 koronavirus kasu atzeman dituztela azpimarratzen du, urtarriletik gehien. Eta azkenik, Tubacexek kaleratu nahi zituen langileei ez diela lantegira itzultzen utziko ere jasotzen du azal honek. Kaixo, Marta, zer moduz? Kaixo, oso ongi, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Bueno, zuei, onartzeagatik. Agian, konta iguzu ez, lehenik eta behin pixkat, Ager Baskonumetik, ez, gazte martxa bat antolatu zenuten pixkat Bardeetako tiro poligonoaren aurka edo, eta zer dela eta antolatu zenuten gazte martxa hau? Pentsatu genuen egitea bi helburuekin. Alde batetik, tiro poligonoaren urteurrena izan da, aurten, 2021ko ekainean, 70 urte bete izan dira, eta hor ikusi genuen aukera polita gure aldarrikapena egiteko. Eta martxaren bitartez, adierazi nahi izan dugu, Nafarroako Nafarroako Ager Baskonumeko gazteok ez dugula nahi militarren presentzia gure lurraldeetan, Bardeetan. Eta gero beste alde batetik, helburua izan zen kohesio lortzea, gure elkarte eta gure asanbladeen arteko kohesio bat lortzea, elkarrekin ezagutzea eta azken finean norabide bera hartzea eta indarrak batzea pixka bat. Nola baloratzen duzu, nola joan zen martxa? Oso ongi, lasaia eta laia izan zen, espero genuenaren arabera. Ze hasieratik komentatu genuen martxa baketsua nahi genuela eta jendeak errespetatu zuen eta oso polita izan zen. Atera ginen Agilaresetik, informazio puntutik, eta oinez joan ginen aterantz, poligonoaren aterantz, eta gero atean bukaerako ekitaldia egin genuen, manifestua irakurri genuen, eta hor bukatu zen. Eraman genituen pankarta batzuk, eta asanblada bakoitzak eraman zuen bere logo edo bere ikurra. Bai. Gutxi gora bera zenbat jendek parte hartu zuen, espero zenuten kopuruak, ala gehiago, gutxiago? Zalantza geneukan, baina amaieran izan dira 200 baino gehiago, orduan, ez gara kexatuko, oso ongi. Bai, esan behar dugu, azken momentuan autobus oso bat deusestatu egin genuela, jende gabeziagatik, baina, azken finean, elkarteen artean ez genituen elkar ezagutzen eta zaila zen hori koordinatzea, harremanetan jartzea eta hori. Orduan esango dugu, erantzuna nahiko ona izan zela. Bai, hori 200 pertsona. Bai, aipatzen duzu ez, elkarte desberdinak aritu zinetela hor elkarlanean eta ze tokitako jendea edo ze eremutako elkarteak aritu zarete? Batez ere, gehienak gara Nafarroako erdialde eta herriberakoak. Saiatuko naiz denak esaten, 12 dira, ea akoratzen naizen, bestela hemen txuleta daukat, barkatu. Tuteran Jai, Jóvenes de Marcilla, Jóvenes de Figaro y de Carcastillo, Kaparrotxuko Gazte Asanblada, Azkoiengo Gazte Asanblada, ere bai, Igeltxu, direna, San Adrián, Andosilla, Azagra eta Karkar, Artaxoako Gazte Asanblada, Larragako Gazte Asanblada, Sesmako Gazte Asanblada, Aldapa, duena izena. Falta zaizkit, Herriberriko Oihua eta Tafallako Gazteak, eta uste dut.
Ez dudala, hori guztiak esan ditu dala. Eta hori, dira Riberako eta Erdialdeko gazteak. Bueno, esan dut bezala, 70. urte urrena du aurten ez, tiro poligono honek. Hori da. Duzu agian, nola gazteek ez, nola ikusten duten poligonoa gola helduek, desberdintasuna dagoela ikuspuntuen aldetik? Ez dakit oso ongi zer esan. Osea, badakigu betidanik egin direla ekintzak, manifestaldiak, hitzaldiak eta beti helduek egin dituztela. Baina nik uste dut ikuspuntu bera edo antzekoa dugula. Azken finean nahi duguna da gure lurra defendatzea eta erabilera militarra etetzea eta gainditzea. Hori da gure bion ikuspuntuan, ikuste dut gazteria eta helduen ikuspuntua. Bai, bueno, aldarrikapenak ez, betidanik egon izan dira, eta agian gazteak mobilizatzea aldarrikapen hauekin zailagoa suertatzen da. Agian ez, ohituratua gaude betidanik izan den zerbait hor? Bai eta ez. Osea, alde batetik bai zaila da beti hori helduek egin dute eta gazteria mobilizatzea zaila da normalean. Baina gero erantzun polita egon da eta nik uste dut, aurki ditzakegu bi motako gazteak, ez? Militanteak gehiago mugitzen direnak eta gero paso egiten dutenak. Gure martxa militanteen artean oso harrera polita izan du. Orduan hori, Gero paso egiten duten horiek mobilizatzea hori oraindik oso zailago, ez? Bai, egia esan da bai. Baina, horretan gaude, pausoz pauso. Eta gero, bukaera ekitaldian, zer egin zenuten edo nola izan duzu ez, manifestu bat irakurri zenutela, zaldarrikapen egin zenituzten edo nolako izan zen ekitaldi hori? Irakurri genuen gure manifestua, erderaz, gazteleraz eta euskaraz. Eta lehenengo partean esplikatu genuen pixka bat tiro poligonoaren kontratua ze bilakaera izan zuen, datu batzuk aipatu genituen jendeak hobeto uler dezan. Eta gero bigarren parte batean gure aldarrikapenak adierazi genituen. Eta abordatu genuen manifestua 4 ardatz desberdinetik. Lehenengoa zen antimilitarismoa, adierazi genuen ez ditugula militarrak nahi gure lurraldetan, NATOren aurka gaudela. Bigarrenik ekologismoa eta tiro poligonoak sortzen duen arriskua bai gure osasunarentzat eta bai landaredian eta faunan. Aipatu genuen bardeak UNESCO aitortutako parke naturala dela eta horregatik ez dugula ulertzen zergatik egiten den, zergatik onartzen den hau egitea gure parke naturalean. Eta hori izan zen bigarrena. Hirugarrenik aipatu genuen bardeetako batzarraren barnean dagoen iluntasuna edo oskurantismo hori kritikatu genuen pixka bat. Eta laugarrenik aipatu, esan genuen erabakitzeko eskubidea hemen bizi garenon eskuetan egon behar duela. Azken finean, hori, gure lurrarekin zer gertatzen den, guk erabakitzeko ahalmena eskatu genuen. Aipatu zuen, ez, poligonoaren bilakaera hori, gerturatu zen jendeak ezagutzen zuen, azken finean gazteak ez zineten eta ibilbidea 70 urtekoa da. Claro, nik datu batzuk ez nituen ezagutzen, gero enteratu nintzen, informazioa hori batu nuen eta bai enteratu nintzen, baina nik uste dut jendeak ez dakiela zer dagoen horratzean, kontratuaren atzean, hori interes ekonomikoak eta gauza ilun horiek jendeak ez ditu ezagutzen. Eta hori oso interesgarria da, hori ulertzeko egoera eta kontra egiteko. Eta historia interesgarria, bai. Eta orain etorkizunera begira, ze asmo dituzue? Baduzu zerbait pentsatuta, agian ez, zuen elkarte desberdin horien arteko elkarlana jarraituko du, ala beste zerbait antolatuko duzue? Oraintxe bertan ezin dizuet esan ezer konkreturik, zeren ez baitugu pentsatu, hau izan da zerbait puntuala,
eta ez dakigu hurrengo urtean antolatuko dugun edo bakarrik lagunduko dugun, ezin dugu ezer esan. Baina aurreikusten dugu lana izango dugula eta esaten dizuet borroka egiteko lana handia sortu dela elkarte honetatik. Guk jarraituko duzu zuen artean harremanetan, eta honek agian balio izan dizue elkartzeko. Hori da, jarraituko dugu lan egiten, ekintzak egiten, eta gai desberdinak ukitzen. Ez dakigu oraindik zeintzuk izango diren, baina bai, jarraituko dugu. Primeran, ez dakit ja, amaitzeko ez, ze mezu bidaltzea gustatuko litzaizuken? Alde batetik, Nafarroako agerbaskonuma bizirik dagoela, eta beste alde batetik, aurrera Euskal Gazteria. Primeran, mila esker, Marta. Zuei. Segur izango dugula orduan zuen berri ere. Bale, venga, eskerrik asko guiatzeagatik. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera joango gara orain. Gaur, asteazkenean, mendebaldean eta hegoaldean hobekuntza txiki bat nabarituko da. Gipuzkoa, Nafarroa ipar partean eta iparralden ia egun guztian zerua lainotuta mantenduko da, eta tarteka euria egingo du, eta goizean zaparrada mardulagoren bat ere bota dezake. Bizkaian berriz, goizean zertxobait bustiko badu ere, egunak aurrera egin ahala hodeitza saretuz joango da eta arratsalderako urdingune politak ireki daitezke. Hegoaldean berriz, arratsalderako zerua ia erabat urdin geldituko da. Temperaturak koska pare bat gora egingo du eta 20-22 graduren bueltan geldituko dira maximoak. Ipar mendebaldeko haizeak indarra galduko badu ere, oraindik antzemateko moduan ibiliko da, batez ere kostaldean eta Ebro ibarrean. Eta bihar, temperatura maximoak 2-3 gradu gorago eta arratsalderako ostarte zabalak irekiko dira leku askotan. Alabaina, lurraldearen ipar ekialdean hodeitsu agertuko da zerua eta goizean goiz oraindik euri pixka bat egin dezake. Arratsaldean hodeigune askorekin jarraituko badugu ere, baliteke zertxobait saretzea. Bizkaian aldiz, eguerditik aurrera ostarte politak gailenduko dira, eta Araba eta Nafarroa erdi eta hegoaldean goizean giro eguzkitsua nagusitu joango da. Haizea iparraldetik ibiliko da, ahulago, eta arratsaldean ipar ekialdekoa nagusituko da. Temperatura maximoak 22-25 gradu artekoak izango dira, eta Nafarroa hegoaldean apur bat altuagoak. Kaixo, Idoia, zer moduz? Bueno, Maite, oso ongi mila esker. Bueno, Meliton estudioetatik aurtengo Navarra Film Festival antolatzen ibiliko zarete, azken pintzeladak ematen, nola da kontua? Hori da, bai, urduri gaudez, gutxi falta da igatzeko, jaialdia egingo da auzoaren 4tik 7, beraz, 3 aste gelditzen dira, eta esan duzun moduan, azkeneko gauzak isten. Eta, zenbat pelikulak ez, hartuko dute parte gutxi gora bera badakizu? Pelikula asko aurkeztu dira aurten, eta zaila izan da aukeratzea, baina jaialdiak irauten duen 4 egunetan, goiz eta arratsaldetan egongo dira pelikulak, beraz, ordu asko izango dira proiekzioak. Bai. Eta gero, festival hauez, jaialdia saietan bezala antolatzen da, ez? Sail desberdinak daude. Hori da, bai, aurten gainera ikasleen saio bat egin dugu, lehenengo aldia izan da. Gainera izango da jaialdiaren lehenengo proiekzioa, asteazkenean. Eta gero baitera, saio ezberdinak jaialdiaren gaiak lantzen dituztenak. Hauetan, nahastu egiten dira laburmetraiak, luzemetraiak, dokumentalak, animazioa, fikzioa, baina... Denetan igo. Hori da. Azken finean, jaialdi honek duen berezitasunetako bat da, beti gai sozialak ez lantzen dituzten lanak aurkezten direla. Hori da, bai, jaialdean baditugu gai sozial batzuk markatuta edo, eta pelikula guztiak bete behar dituzte, edo bai, izan behar dute, landu behar dituzte gai sozial hauek, bai. Eta zeintzuk dira, gaiak? Gaiak badira feminismoak, planeta, migrazioak,
helduak edo zahartaroa, hobeto esan da, elbarritasuna, razismoa, kuarentena, eta nik uste dut direla guztiak, bai. Eta zergatik erabakitzen duzu, ez? Gai hauei buruz izan behar dela, badago arrazoiren bat, edo zein da pixkat jaialdiaren helburua. Bai, guk uste dugu, gai hauek landu behar direla, gizartean batzutan ez direla gehiegi lantzen, eta gure helburua da, gai hauek mailaren gainean jartzea, eta zinemaren bidez, gizarteak ikuspuntu ezberdinak ikustea gai hauei buruz. Eta pixkat pintatzea gai hauei buruz. Bai, gainera pentsatzen dugu zinemak mundu guztiak ulertzen duela, ganet gazteleraz, ingelesez, euskaraz izan, irudiak ulertu egiten dira, naiz aurrak, helduak edo zaharragoak diren pertsonak ulertu egiten dute, beraz, leiho oso politea ikusten dugu hau gaiak lantzeko. Eta orduan kasu honetan adibidez ikasleek ere gai hauei buruzko lanak egin behar dituzte, ala hori sail desberdina denez, ez berdin baita. Saio honetan lanak ez dira izan behar gai hauek, bai, hau da, estezio edo moduan. Orduan aukera emateko, ez, ere gazteenei eta zinema ikasten dabiltzanei. Hori da. Eta zer nolako harrera izan duzu, ez jende asko, pelikula asko eman duten naiztena, eta ikasleen aldetik ere? Bai, ikasleen aldetik ere, pelikula asko aurkeztu egin dira, bai, gainera, batzuk kanpoan geratu dira, den eman diguz, oso lan onak agertu dira, baina aukeratu behar izan dugu, eta, saioan izango dira, uste dut, 5 pelikula, bai, eta nik uste dut oso ezberdinak dira hien artean, eta bai, nik uste dut oso onak direla. Eta, esan dugu ez, 4 egun izango dela, jaialdia aukera izanago, eta sarreren kontua hori nola egin behar da, joan alizateko. Beitu, sarrerak, doainik dira, sarrera guztiak, eta orain salmentan edo hartzeko aukera dago, atera ziren uztailaren lehenengo egunean, eta hartzeko joan gure webgunera, irubebikoitza.navarrafestival.com, eta bertan badukazue programazio guztia, eta saio bakoitzean hartzeko aukera daude. Egin behar dugu guztia online bidez, ze horrela errazagoa ikusten dugu gero sartzeko COVID neurriak betetzeko eta. Esan duen moduan hori doainik dira, hartzeko aukera dago, eta, animatzen zaituztet sarrerak hartzera eta jaialdira etortzera. Eta momentuz nola doa sarreren kontua? Jende asko eskatu du edo erreserbatu du? Esan da, bai, jende asko eskatu du, eta gainera esan beharra daukat, badagoela saio bat, beteta dagoela, jada, lehenengo egunean amartu ziren sarrerak, bai, beraz... Eta ze saio da? Da, D'Artagnan y los 3 mosqueperros saioa, jarriko da asteazkenean, jaialdiren lehenengo egunean, eta esan duan moduan, uztailaren batean, jada sarrera guztiak agortuta zeuden. Horren, esango zenuke urtetik urtera jende gehiago joaten dela film festival honetara? Uste dugu baiet, horrentzen geratzen da, eta ikusi beharko dugu, baina uste dugu baiet. Eta pelikulak ez, proiektatuko diren pelikulak nongoak dira? Toki desberdinetatik iritsi dira? Bai, etorri diren pelikulak edo inskribatu diren pelikulak, toki ezberdinetatik etortzen dira, baitugu Espainiakoak, baitugu Frantziakoak, baitugu Dinamarkakoak, Alemaniakoak, Estatu Batuetakoak, Ekuadorkoak, Argentinakoak, baitugu leku askotakoak, bai. Eta badago agian egileren bat, ezakit ezagunagoa dena edo gehiago deitzen duena atentzioa, ala guztiak dira pixkat antzeko? Badaude batzuk agian ezagunagoak, baina oraintxe bertan baitut pelikula asko hemen buruan, eta betxetu behar ditut. Baina, imaginatzen dut, pelikulak bai halko direla ez, kontsultatu webgunean. Hori da, bai. Programazio guztia badago gure webgunean ikusteko arazori gabe. Eta gero, jaialdi guztietan ez, irabazle bat egoten da, orduan nola egingo duzu epaimaila egongo da, ez? Bai, hori da, bai, gainera, saio ezberdinetarako epaimai ezberdina dago.
Eta beno, osotara ez dakit badira 35 edo 30 uste dut epaile, badira asko, bai. Eta, beno, bai, jakingo duzute zeintzuk diren irabazleak itxiera galan, jaialdiren azkeneko egunean, beraz, joan zaitezkete ikustera. Eta bestalde, jaialdi honen inguruan, normalean ere antolatzen dituzue, nolabaiteko tailerrak alakoak, ez? Hori da, bai, hortzen egin ditugu, antolatu ditugu 2 masterclass, bat izango da uztailaren 29an, jaialdiaren aste bat baino lehenago, eta izango da lentes full frameko masterclass bat, teknikoagoa, WeLab enpresak antolatzen du, eta doainik da, baita ere. Izango da Kondestable Jauregian, 29an arratsaldean. Inskripzioak irekita daude, beraz, inskribatu zaitezkete. Eta gero bestea bada jaialdian bertan, eta ekoizpen, masterclassa izango da Ester Garzia, ekoizlearekin. Ester Garzia bada El Deseo enpresaren edo ekoizlea, eta baita doainik izango da masterclassa. Masterclass hauek dira pixkat zutzen duan, zinema munduan, ez aritzen direnentzat. Nik uste du baiez, bai. Nahiko espezifikoak. Hori da, bai. Begira ez, aipatu ditugun ikasle horientzat oso aukera ona izan daiteke. Bai, gainera hori inskribapena irekita daude, eta baita asko jaso ditugu. Bai, eta gainera duela gutxi atera ziren, dutela aste bat gutxi gora bera atera ziren, eta asko jaso ditugu, beraz, espero dugu gehiago jasotzea, eta guztia beteta egotea. Seguru bai, ez gainera orain aforoaren kontuarekin ere mugatua izango duzu, ez? Hori da, bai, aforoak mugatuta daude. Baditugu pasaren urteko aforok haunditu egin dira, hori bai, baina eraindikan ez daude 100%, beraz, ahal dugun egingo dugu, alde horretatik. Entzat argi dagoena da, ez, urtetik urtera zinemaren inguruan gauza gehiago egiten direla Nafarroan. Hori da, bai. Hazi egiten ari da zinema mundua hemen Nafarroan. Interesarekin egon da ez, baina agian faltatzen norbaitek gauza hauek mugitzea edo antolatzea, edo zein da zuen iritzia? Gauzak bazeuden ikustut baiez, baina agian ez olako jaialdi bat. Olako jaialdi soziala, publiko guztiari irekita dagoena. Gainera, imaginatzen dut ez jaialdiaren bidez ere harremanak edo sareak sortuko direla joaten direnen artean. Noski hori da bai hemen, ezagutzeko leku oso aproposa da, ze zinemagile asko etortzen dira kanpotik, bai, salketuta dauden pelikulen zuzendariak etorri egiten dira, normalean, eta gero bai, beste zinemagile batzuk etorri egiten dira. Beraz, nik uste dut oso lekua proposa dela pertsona hauek ezagutzeko, elkartzeko eta ongi pasatzeko. Ezakit orduan bukatzeko ez, ze mezu bidaliko zenuke? Nik bukatu horretik esan nahi dut bolondresen kanpaina irekita daukagula. Urtero bolondresak asko lagundu egiten digute, haiek gabe ezingo genuke jaialdia aurrera eraman. Eta aurten jaso ditugu inskribapen asko, baita ere jaialdiran bolondrez moduan egoteko pertsona asko aurkeztu dira. Baude batzuk 3. urtez errepikatu egiten dutenak, hori oso pozik hartzen dugu, bai, eta baita ere pertsona berriak, baina esan nahi dut inskribapenak oraindik irekita daudela eta norbaitek etorri nahi badu, hemen gaudela eta oso ongi edo harrera onak egingo diogula. Eta bolondrez batek zer egin behar du, gutxi gora bera? Bolondrezen lana da pixkat saioen sarreretan eta saioak amaitzen direnean, jendea kontrolatzea, sala kontrolatzea, eserlekua kontrolatzea, mikrofonoarekin egotean, galderaren bat izatekotan, COVID neurriak betetzea, baita ere, eta pixkat hori, saioen sarrerak eta mailerak kontrolatzea. Eta ordainetan ze jasotzen dute edo zein da ez, pixkat haiek jasotzen dutena?
Beno, lehen esan dugun moduan, hau da, elkartzeko eta pertsonak ezagutzeko leku oso proposa, eta haiek esaten digute oso pozik daudela hemen egotez eta zinemagileak ezagutzea, finean badaude jartzen dira kontaktuan. Beraz, haiek esaten digute oso pozik jartzen diela hori, eta ez dakit jaialdia barrutik ezagutzea eta laguntzea, hori oso pozik jartzen die, esaten digutena, gutxienez. Bueno, orduan ez, jende animatzen den, ze argi dago norbaitek 3 urte ez garraien errepikatu badu, esperientzia ona izango dela. Bai. Ez dakit ez, zer gehiago gitu nahiko zeruke, eta utziko dugu. Bueno, bakarrik jaialdira etortzera animatu nahi zaituztet, esan da moduan sarrera guztiak doainik dira, oraindik sarrera asko geratzen dira hartzeko, eta, etorri eta disfrutatu, ze oso ondo pasatzen dugu bertan, jende soporita elkartzen gara, elkartzen dira, eta hori bakarrik, bertan ikusiko garela, baduzute. Mila esker, Idoia, gurekin zaitagatik eta egon gara beste batean ere. Zuri, Maite, mila esker. Ongi segi. Agur. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Toño Benavidez Gonzálezek gaztelaniazko modalitatean panoramika obrarekin eta Lierni Azkargorta Ruiz de Eginok euskarazkoan eri poema lanarekin irabazi dute Iruñeko udalak eta Nafar Ateneoak sustatutako Iruña hiria 15. nazioarteko poesia saria. Sariketa abian jartzeko Iruñeko udalak hitzarmen bat sinatu du Nafar Ateneoarekin eta 6.000 euroko gastua hartu du bere gain. Dirutan emanen diren sarietarako 3.000 euro modalitate bakoitzeko. Ekimenaren xedea da literatur sormena sustatu eta edatzea, eta egileak ezagutzera ematea. Dirusariaz gain, gaztelaniazko eta euskarazko modalitateetan olerki bilduma irabazleak argitaratuko dira. Lehiaketara 482 olerki bilduma aurkeztu dira osotara, 464 gaztelaniaz eta 18 euskaraz. Iazko kopuruaren antzerko gaztelaniaz eta berdina euskaraz, 2008koarekin alderatuta. Aurreko edizioan 475 olerki bilduma jaso ziren, haren aurreko urtean baino ia 130 gehiago. Horietatik 457 gaztelaniaz idatzi ziren eta 18 euskaraz. Halaber, lanak internetez bidaltzeko joerari eutsi zaio. Gaztelaniazkoen 187,84 eta euskarazkoen 100%. Gaztelaniazko modalitateko parte hartzaileen batezbesteko adina 45 urtekoa da. Gaztetasunagatik nabarmentzen dira 15 urteko 2 pertsona, 19ko 1, 21ko 1, 23ko 3 eta 24ko 1, eta beteranotasunagatik 83 urteko parte hartzaile bat. Euskarazko modalitatean batezbesteko adina 34 urtera jaitsi da, eta 17 urteko eta 18 urteko pertsona banak eta 26 eta 35 urte bitarteko 5 pertsonak parte hartu dute. Eta adinekoena 76 urteko pertsona bat izan da. Eta bestalde, gai aldatuz, Iruñeko udalaren uda honetarako turismo eskaintzak jomuga ditu harresiek eta Doneiakue bideak hiriari eskintzen dizkioten erakargarritasunak eta datorren irailera arte literatura ibilbideak, ginkanak eta gaien araberako hiriko bisita gidatuak eskaintzen ditu. Baita doako ihes joko bat ere. Horretaz gain, handitu eginda hilabete hauetan zehar turistentzako erreferentziazko udal puntuetako arreta eta edukiera. Iruñeko turismo bulegoak eta Ultreia Doneiakue bidearen interpretazio zentroak luzatu dituzte ordutegiak eta harresien interpretazio zentroa berriz ere egonen da zabalik uda partean. Uda iristearekin batera, Iruñeko udalaren turismo bulegoak jendaurreko ordutegiak luzatu ditu, eta 10:00 ordubietara eta 3:00 7:00 zabalik egonen da asteko egun guztietan, irailaren 15 arte. Halaber, osasun murriztapenetan izan diren aldaketek edukiera handitzea eta arreta postu bat gehitzea ahalbidetu dute. Ultreia Doneiakue bidearen interpretazio zentroak ere luzatu ditu ordutegiak uda partean zehar. Irailaren 15 arte egunero irekiko dute 10:00 ordubietara goizez eta 4:00 8:00 arratsaldez. 12 lagunentzako gehienez baimendutako edukieraz.
Doneiakue urte honetarako udal zentro hau erromesei harrera egiten espezializatu da eta informazio espezializatua eskaintzen du Doneiakue bide frantses guztiaren gainean, bai eta aholkularitza ere bideari ekin nahi diotenei. Oporraldiarekin batera berriz ere zabaldu ditu ateak San Bartolome gotorlekuko harresien interpretazio zentroak. Bisitak doain egin daitezke abuztuaren amaiera arte, 11:00 ordubietara goizez eta 5:00 zortzietara arratsaldez, astelehenetik larun batera, eta 11:00 ordubitara igandeetan. Udal zentroak behar besteko informazioa ematen du harresiak eta haien osagarriak ezagutzeko. Kaixo, Jon, zer moduz? Ondo, kaixo, egunon Maite, ondo. Bueno, konta eguzu pixkatzezu antzerkian aritzen zara, ez? Eta hemendik gutxira Oliteko jaialdia hasiko da eta bertan parte hartuko duzue. Bai, egia da, antzerki dantza munduan ibiltzen gea, eta kasu honetan, Amiko teatro, ez? Amiko antzerki taldeak, transitos ikuskizuna egingo du astearteak 20, herribereko jaialdian, Olitiko jaialdian, ez? Eta, guretzako egia da oso aukera polita dela, gainea guretzako da nolabait istea prozesu bat, ez? Hasi ginen 2019an han residentzia artistiko bat egiten, han sortu zen transitosen hasiera edo nolabait, eta orain emango diogu bukaera nolabait aktuazio emanaldi honekin, ez da? Bai, Oliten. Orduan, Olite berezia da zuentzat, esan nahi bikoitza edo, du. Bai, eta lujo bat da gainean antzestea lakaba estenatokian, ez? Montatzen duten estenatiki hortan, Gaztelu atzekaldean, eta, kriston leku polita da, ez? Bai. Gainera ez, antzerkian aritzen den jendearentzat, imaginatzen dut jaialdi nahiko garrantzitsua izango dela, ez? Jendeak asko Bai, azkenean jaialdiak emate dizuena da bai nolabait promozioa ondila, jendeak ezagutzea, eta, gu urtea daramagu hontan, baina, beti bezala hor gabiltza, ez? Poliki, eta, gustora, esan da oso gustora. Zer da, zaila da mantentzea zure tokia hor antzerkiaren munduan, espektakuloaren munduan? Zaila, ni, urtea daramatia hontan bizitzen, eta hemen gaude, esan nahi dut, eta Nafarroan, ez? Nere erabaki izan da nolabait hemen gelditzea, eta hemengo ni oso eskolan, antzerki eskolan egon nintzen, eta atea baino leheno ja lanean jarri nintzen talde batekin, ez? Eta nolabait hor ibili naiz, talde desberdinekin, gauza desberdinak egiten, bai dantza garaikidean eta bai antzerkian, eta orain hemen gaude, ez. Eta esan dugu, ez, jaialdiak ikusgarritasuna ematen dizula, baina gero ere, agian jendearentzat komplikatuagoa da erabakitzea, ez? Ze antzerki ikuste jango naiz, ze obra ikusiko dut hainbeste aukeren artean, oso zein baloratzen zinek merezi duen, zein izango den. Bai, baina, ni uste publikoa dagoela, ez? Eta jaialdian, Olitiko jaialdian, behintzat azken urte hauetan, jendea juten dela, bai lekuagatik, bai, zarma berezia dakalako, ez, gauetan izaten da, eguraldia beti ere ez dakigu ze egingo duen, baina bai dela, ez dela estenatoki itxi bat, baizik eta irekia dela, ez, dakagu estalperik nolabait, ez, eta orduan dakan ez dakit magia bai bertako jendia eta gero kanpoko jendia, igual turismo o jendia oporretan dagoen jendea handikan bapatean ikusten dula, jaialdi bat, edo batzuk juten diela bereziki jaialdira, ez. Baina badago publikoan ustut denentzako, ez. Zuen obra, transitos, zertan kontatzen dut, zein da pixkat? Bai, gure obra, Mercedes Castañok zuzendutako istorioa da, gero, parte hartu dute jende asko, hemen, bai hau da koprodukzio bat egin genuna Akronika Produkzionesekin, David Bernuesek argiztapenak egin ditu, argilak,
Gero Jon Maiak ere lagundu zigun koreografian aldetikan, gero badakagu, azkenean obra multidisciplinar delakoa da, ez? Bai daka musika zuzenean, Idoia Oteiza eta Itxiar Etxegia musika haiekin dute, bai pianoa eta biolina, ez? Biolina. Eta gero Dora Salazarren obran inspiratuta dago nolabait, ez? Dora Salazar da eskultora bat, oso, guri asko gustatzen zaiguna, eta arekin kolaboratu gendun, eta sortu gendun mundu oniriko bat, nolabait, ez? Ametzekin ikusia dakana, baina oso poetikoa, hitzik gabekoa, dana espresioa da, eta bai hitz egiten dula nolabait, bi antzeslegea gizoneskoak, baina bai hitz egiten du gizonesko eta emakumesko, norberan barruan dagoen gizonezko eta emakumesko historioa, ez nolabait, ez? Eta azeptazioari buruz, bai maskulinitatea delakoa, ez? Eta bai feminismoa delakoa, baina norberan barruan, ez genero bezala, baizik eta bai, denok dakagu bai gizoneskoa eta bai emakumeeskoa barruan, hori esaten dugu. Gero oso irekia da, gero jendeak kontatzen dizkizu gauza desberdinak, ikusten ditulako gauza desberdinak, ze oso poetikoa da alde horretatik, ez? Eta oso imaginak dazka. Barkatu, Maite? Abstraktua edo izan daitekenean. Ez dizutu lertu, barkatu. Bai, abstraktua edo izan daitekela. Bai eta ez, askotan bada oso ondo ikusten da, erlazio bat dala, azkenean ez duela, baina gu jokatzen dugu nolabait, batzutan bilok batkea, ez gara pertsona diferente, baizik ere bat, baina batzutan diferentia gara, eta bai jokatzen dugu horrekin. Honek, erabiltzen ditugu maskara batzuk, Dorak egindakoak, baina itxuak dira, ez dugu deus ere ikusten. Eta ez dakagu sugestiorik guen artean, eskuen bidez eta hola, sujetatzen dugu, ez? Orduan bai dago maskara maskulinoa eta femeninoa, ez? Nola bait, eta bilok antzesten dugu, hoi, ez? Gorputza erabiliz, maskulinoa denaren, haian da pizkat zorrotzago, edo lineas mas rectas, ez? Eta gero kurboa edo femeninoa denian, jokatzen dugu horretara, ez? Eta bai batzutan ikusten dira oso konkretuke erlazio bat, ez? Violentzia gertzen dabe bai, denetik, ez? Eta azkenean badaka umore beltz edo tragikomikoa, ez? Nola bai. Eta, kurioso eta desberdina behintzat bai dirudiela. Eta nori dago zuzendua obra hau? Badu konkretuki ezagik publiko bat? Helduak edo gaztetxoak bai, zan nahi dut, hor, 16-17 bitarteko jarriko nuke, bai ez dela umentzako, hori garbi dago, eta, edade horintzako esan nahi eta 16-17 aurrea, ez? Eta obraren helburua orduan zein izango litzateke, kasu honetan? Helburua, ez dakit helburua dakan edo ez dakan. Bai, bakoitzak bere, guk sortutako historioa da, poliki-poliki egin dugun historio bat, investigazioz, eta sortu dugun historio hau guk publikoari ematen diogu nolabait, eta, publikoak artezala nahi duena, ez? Azkenian, ez daka objetibo edo zea bat bete behar duna, baizik eta azkenean, bai guretzako dela hizkuntza bat, edo erabiltzen duguna hizkuntza, gehiago dijoa emozion edo mundura, ez? Ez burutik hartu beharra, baina, bakoitzak hartuko du hartu behar duen bezala, baina guretzako da musikarekin gertatzen dena, ez? Musika azkenean ez duzu razionalki edo, bai, nota hau jodu, ez, baizik eta sensazioak dituzu, ez, musikarekin. Honekin berdina izango litzateke, ez da historio bat ikusi behar, bai, orain pertsonaje hau, ez dakit zer, ez da hola, ez? Ez daka bere antzerki, mota batzutan dagoen bezala, ez, argumento bat oso konkretua dagona, ez, hau, beste begirada batekin, ez, ikusteko proposatzen dugu, ez, nola bai. Orduan ikusteak joan barko dira, ez, pixkat irekiak,
Bai, edo itxiak eta igual sorpresa hartzen dute, ez? Bakoitzak nahi duen bezala. Bai. Bueno, hori oliten eta gero udarako baduzue beste planik? Bai, badakagu beste ikuskizun bat, aurrekoa eindakoa, zen bi genezkagun aurretik, hau baino leno, transitos baino leno, eta hau da Amikon Debitz, kalekoa da, hau da gehiago parreguria, beste estilo, ez du ze ikusikan, ez? Eta hau bai dakagula funtxoren bat, eta hola, eta gero beste gauza batzuk ere, bakoitza bere aldetik, bai txori eta bilogia Amiko, bai? Txori Garzia Uriz. Eta batzutan, bakoitza daka bere gauzak bai bere aldetikan, beste gauza bat. Bai. Pandemiaren kontu honek ez zaituzte gehiagin mugatu, ez? Mugatu, bai, denoi bezala azkenian, ez? Bai pertsonalki eta oain adibidez, kostatzen da nolabait jakitea aldez aurretik ze izango duzun edo zer ez. Leheno ere ala zan, ez, gure lanbidean. Inoiz ez dakizu ze izango duzun edo zer ez. Baina gaur egun programatzeko, igual aste batetik bestera ditzen dizute edo gauza batzuk, ez aldatuko dugu, ez dakit. Ez jakintasun hortan gabiltzagu ere eta gure arloan, ez? Baina, denok bezala, leheno pentsatzen genuen dena genekigula eta dena segurua genekagula eta ikusten dugu ez dela ala, ez, bizitza ez da ala. Baina antzerkia bai, ez, segurua dela. Bai, segurua, esan egit ez dut esaten seguro alde horretatik, ez dut esaten koronavirusen kontuagatik bakarri baizik eta bizitza ez dela, esan egit, dena kontrolpean nahi degula, eta ikusten dugu ez dela kontrolatzen, ez? Baina ez orain eta ez leheno ere, lo pasa sensazio hori badakagu askotan, ez? Bai, ni gaur egingo eta gero hau, eta bapatian hemendik 5 minutotara, ostia, gertatu zaizu gauza bat, improvisto den gauza bat, eta zetuz, ostras, eta zure plan guztiak fuera, ez? Hoi da, bakarrik esaten nuena, alde horretatik. Bai, kultura segurua da, kultura oso segurua da, ez dago problemaik, hor ez da oso segura, bai. Eta adibidez, oliteko, ez, jaialdirako badakizu sarreren salmenta nola doan, ala? Egia esan da ez dakit, ez dut ideik ez. Baina egon badaude, ez? Bai, eta begiratu daitekela ere, badakit, baina ez dut begiratu egizan da. Orduan ez, ikusleren bat interesatuta badago, jaialdiaren webgunean, hortxe? Hori da, hor aldute zarrerak aurretik erosi, eta han egongo gea, eta guretzako placer bat izango da, juten den jendearentzako aktuatzea, ez, nolabait, antxestea. Ezakit ja bukatzeko, ez? Ze mezu bidaltzea gustatuko litzaizuken, edo zer esango zenuken? Denbora hauetan garrantzitsu iruditzen zaidala elkar ikustea, ez? Nolabait gauza presentzialak, ez? Bai, importantiak iruditzen zaizkit, ez? Eta gaur entrevista hau edo elkarrizketa hau virtualki egiten ari gara, eta horreko hori oso ondo dago, bai, aukera ematen digulako, ez, teknologiak eta oso ondo dago. Baina iruditzen zaitez, ikustea, sentitzea, ez dakit, besarkada bat ematea, gauz horiek, bai, badakitela oso gaur egun esaten din gauzak, ez? Baina, igual, hau etorri da ikusteko baloratzeko gauz horiek, porque leheno, igual ez genuen hainbeste baloratzen, ez? O ez genuen ikusten importantiak ziela, dut. Eta antzerkia hori du nolabait, ez? Presentziala dela, nola esaten da, oraineko gauza, ez? Presentea dela, eta hor sortzen den komunikazio hori ez bakarri buruti, baiz eta bihotzetatik eta emozionak eta ni uste importantea dela, ez, gure gizartean eta guretzako, osasuneretzako eta denantzako, ez. Hori izango nuke. Primeran, mila esker orduan. Zuri, Maite. Beno, gaurkoz hau izan da guztia.
Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.